bai, sentitzen naiz eulatearra, baino nire jaiotetxea eta nire herrie ahaztu bai. Baina aintamentu berrituta dago. Baina lehen aintamentu zaharra zan, da itzizon aintamentu eta eskola. Eta hemen lehen zeon ikestola, osea eskola, zan erderazkoa. Da hau Zudeiren, komarkala osatzen zaiona, baina hor ematen du egunen ordueteko euskerea bakarrik. Aguraina amatetu, nire semek amatetu aguraina, neska motila die, eta aguraina amatetu ikastola. Erderea, hemengo erderea, dana erderea zan. Nire familikook, nire gizonan ama euskaldune zan, behasengoa zan gore. Eta gero, nire gizonan anaiek ebe euskiza etxitzuen, eta beste euskaldunik etzen hemen, nitor nitzenen. Gaur egun gehiago dago euskaldunek, ia 40 urteko ikasi zuen euskeraz, eta gero, nik hilobak ikastola joten dina dauzket, aguraina joten die, eta nire seme alabak, nik dana egin diet euskeraz. Itzeitiko igualola korrekto ez, baino entenditu dana. Nik ematetena, pozik hauntin ematetena, euskerea aurrea dihola. Ni etorri nintzeneti honea, euskerea aurrea diho. Leno, zeuzkeen en sorok, eta gari egiten zuen, da holako gauzak dana zereala egiten zuen den. Eta, zeuzkeen batzuk behiek, beste batzuk ardik, beste batzuk, dana holako lan haitzen zen. Gero fabrika entzuen hemen, sila fabrika dauen inda, eta hor, zerreri ere baitzan, zerrea, eta horre bai jendea sartu zen lan haitea, kasi familiarra, baino bai. Eta gero hor beheran dago beste fabrika Andreu, eta horrea jende asko juten da lanea. Eta kanpore bai, juntzan hemen di jendea lanea. Hemen dago jendek gehienak, hemen gare ganau inoten geanak 6 ardik dauzkunak, 6 famili. Eta ardik eta gazta eta hola, egin da. Beste famili, hor zerrea daukenak, oike 4-5 famili die, narten lan egin duenak. Eta gero, horrea fabrika juten da jendea. Eta beste asko, igual juten die Lizarra, eta gero jautza jundan ditorri eta hola, kotxean nola dauken, jendea junitzen da lan. Hemen, komunikazioa, oain ondo. Komunikazioa ondo. Zertik kotxe nola daren, etxe guzitan dare kotxe. Lehen etzeon baino hain bai. Autobus ere bai, egunero da autobus bat. Bat egunero, eta gero hasten 2 aldiz, beste ordu baten, da berriz beste autobuse. Hemen asteburue, hemen orduan zeren 3 taberna. 3 taberna, ordungo tabernak, Eta hor, jendea, kanpoa juteko ideek itzeko nortun jendek. Kanpoa hor atatzen ziren, taberna atatzen zen, gazte jendea, zaharrak, danak. Afizioa zeukenak, jotzen zuen honen osabak eta batek zera zeukeen, akordiona, bestek gitarra eta horrekin, itzen zen hemengo festa. Tabernatan o bestela frontoian. Gazteek hemen? Hemen dau gaur egun gaztek daukena, entzako txoko bat dauke gaztek, eta horrea juten die, eta gero, kotxean nola dauken, jendea irten egin da. Batzuk Lizarra, bestek aguraina, bestek danalda. Hemen San Pedrotan. Leno musika atortzen zan, beti nik ezagutu dut musika atortzen zala. Eta eitxe zituenen merindak, eta ondo. Eta gaur egun, iten die, bezperati hasten die txistorra daiten. Gero urrengo honen jartzen due igual, zea batzuk, herriko gaztek eta itituenak. Eta kirolak itituen artean da jartzen due. Eta, ondo, festak ondo iten die. Hemen jendea oso ondo jantzizan du da. Beti, nik ez dizut esango hemengo pijok, baina ondo jantzitako jendea bai, Hemen jendei gustatzen zaio erropa berri jaztea eta hoi bai, hoi beti izatuet nik hemen. Gaur bat bakarra. Taberna, restaurantia zen. Lehen gauzien, taberna txikik. Dendak oain dauku espar bat. Eta lehen zeren bat, bi denda bai. Bi denda bazeren lehen.
Gauzea zenduken, justu. Baina, eta karnizeri ere bai gainduken dagoen dau karnizeri itxita. Orduan Lizarra bezu. O Lizarra, o Aguraina, o Vitoria, o bueno, oen kotxea dagozu eta gutzea Iruña igual. No. Pues leheno kotxik etzen garaien arropa erosteko, pues autobuse hartu eta, bueno, pues eune pasau behar. Ba, haideo dare casa rural. Dare hemen ulaten dare bi casa rural dare. Astero beti da. Pues hemengo lekue gustatzen zailolako sobrare. Ja kapitalen aspertuta dare eta horreti honea tortzen di. Ze persona famatue? Jolin, pues pelotan ibiltzen dienak eta nik bat esango izut nire alaba. Bai, zeati, jolin, pues pelotan jokatzen do, handau. Pelotan jokatzen do eta campeonato del mundo ze irabazizon, osea que... Ja, ze esango izut nik aurrena nerea. Gero badare gehiago pelotan ibilinak. Ni tornitzen eti honea aldaketa zeak, pues nik ze esango izut, pues taberna bat bakarra daula. Beste kendu zituen, eta hoi bakarrik daula. Giroa niz esango izut, nola iten duen etxe bakoitzetan juntatzen dien familik eta hoi, pues beti taberna pues, jende gutxigo etatzen da, irtetzen da. Ez die, lehen bezala ez dietatzen, baina lehen bai. Oain ez diela hainbesteneko parrandero lehen bezala. Lehen parranda gehiago itzen zen, baina. Herri ondo dago, herri lasai da, eta hemen dakune bazkaltzeko tokie zea, pues, leku oso.